Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ia 4 urte beranduago berriro ere sorionekuak gu. Beste aurkikuntza bat egin du Arantzadik Irulegin. Bai, Irulegiko eskua aurkeztu zenetik 4 urte bete direnean, Arantzadi Zientzia Elkarteak atzo beste aurkikuntza nabarmen bat iragarri zuen. Aztarnategi horretan bertan baskonikoarekin zerikusia duena. Oraingo honetan zeramika batean aurkitutako abar inskripzioa da. Hizkuntza horretako zenbaki baten lehen testigantza izan daitekena eta euskararen egungo 10 legokiokena. Beste aurkikuntza baten berriera eman dute. Basi testua duen inskripzio bat, izen laburtu bati dagokiona. Abar, amar, gustate zait, baina besti bat egiteko zailagoa da, Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra. Bizirik egon bedi. Zenbaki berriak beharko ditugu bai mundua ulertzeko, gaur egun erabiltzen ditugunekin ez bainago konforme. Entzun hau, Eustatek kontziliazioari buruz egindako azterlan baten arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako emakumek eguneko 4,9 ordu ematen dituzte bataz beste etxeko lanetan eta mendeko pertsonak zaintzen. Gizonek berriz 3,6. Eta entzun hau, etxeko lanen banaketak gizonen 69,9 eta emakumeen 49,8 baino ez ditu gogo betetzen. Arrakala galanta. Amatasunaren eta aitatasunaren pertzepzioari dagokionez, emakumeen landunen 23,3 uste du amatasunak desabantaila ekar dezakela lan sustapenari dagokionez. Eta aldiz, soilik gizonen 10% uste du hori. Zergatik ote? Que has sangrado tantos meses de tu vida. Perdóname antes de empezar, soy engreída y lo sabes bien. A ti que tienes siempre caldo en la nevera, tú que podrías acabar con tantas guerras, escúchame. Mamá, mamá, mamá. Esan bezala ez nago konforme zenbaki horiekin, beraz beste batzuen bilanoa. Eta nik nola 30 urte ditudanez, hori hautatu dut, 30, gaur abiatuko baita EHZ festivala aurten, 30 urte egiten dituena. 1986an Arrosako Zolan abiaturiko proiektuak bizirik segitzen du gaur egun arberatze zilekoan, 3 hamarkadatan hainbat belaunaldiren topagune izan ostean. 82an sortu zen Piztu elkartearen zuzeneko jarraipena da jaialdia, hasieratik elkarteak Euskal Herrian ikusgarri egitean oinarritutako laguntza eta truke plataforma bat izatea zuen helburu, eta EHZ festivala ildo horretatik sortu zen, esan bezala 1986an. Eta ordutik ez dute nortasun aldatu. Euskal nortasuna, kultura eta hizkuntza balioestea, gure garaiko balioen bozeramaile izatea, jatorri eta eremu sozial ezberdinetako gazten arteko elkarnala multzatu eta loturak sortzea. Ipuina baizik, atzokoa ez bada, ez du aspaldi, oianeko basaia, errekalami bakotxak zuen bere, lekua argi. Bere lekuan argi, delarik dena, lambro bilakatzen da, bestearena zer den duguna eta zer den dute. Gaur hasi du lehen Tixabe, Jean-Paul Groove, Kete Calles, Lentor Loop, Niko Etxart eta Hapa, Siwana Badijei, Tekmao, Shak eta Zeta arituko dira. Biaraldiz anestesia, Bele Berdinki Zirkus, Bide Navarra, Gaizka Txamizo eta Bizaldi, Jonkaz, La Txorba de Rauf, La Patina, Libertibore, Merina Gris, edo Niña Coyote eta Chico Tornado, besteak beste.
Eta igandean amaituko da. Tartean, Cospeistar Orkestra, Les Cuisiner, Maitane Sarralde, Marabillak, Eskabidean, Snape and Uncles, Teres Tesa edo Txingiliken emanaldiekin. Eta nola gaur zenbakiak ditugun izpide, hemen doaz jaialdiari buruzko datu batzuk. Azken urteotan 12.000 pertsona inguru biltzen dira 3 eguneko festivalean. Urte osoan 61 boluntariok egiten dute lan honen prestaketan eta 600 laguntzaile inguruk posible egiten dute jaialdi hau ekaineko asteburu honetan. Eta instituzioen diru laguntzak ez dira proiektuaren aurrekontuaren 10% ere iristen. En el dolor del ángulo muerto para curarse. No hay atajo en mi WhatsApp. Estás muy abajo. Hace frío en Donosti, es puto verano. Como Olivia veo tu cara en cada coche blanco. Sigo en esta vida. Futbolariek asko dakite zenbakiez, ezta? Gol kopurua, zelaieko minutuak, sailkapenetako puntuak. Bada horretaz guztiaz asko dakien pertsona bat aipatu behar dizuet, gaur Arkonadaren urtebetetze eguna da. Luis Miguel Arkonada, Realeko atezain ospetsua, 1954ko ekainaren 26an jaio zen, Donostian. Real Sociedad taldeko arrobian trebatu zen, eta 73an iritsi zen lehen taldera. 89an erretiratu zen arte egontzen bertan, naiz eta talde handien eskaintza jaso, Bartzelona edo Real Madrilenak besteak beste. Realaren historiako arrakastarik handienetako protagonista izan zen Luis Arkonada. 1980-81 eta 1981-82 denboraldietan ligako txapeldun izan zen Gipuzkoako taldearekin. Aurretik, 76-77 denboraldian ligako partida guztiak jokatu zituen atezain donostiarrak. Bestalde, 78 eta 79 denboraldiko azken 6 partidetan ez zuen bat bera ere galdu Realak eta urrengo denboraldiko lehen 32 partiduetan ere aldi horri eutsi zion. Horrekin Europako errekorra ezarri zuen, naiz eta Bartzelonak gaindituko zuen gero. Arkonadak gainera Zamora saria eskuratu zuen 20 gol soilik jaso izanagatik. 89an erretiro hartu zuen Arkonadak, baina ordurako jada mito bat zen. Irakurri dut, elastikoa ez zuela aldatzen partida galtzen zuen artean. 79-80 artean, 28 partidatan elastiko bera erabili zuen beraz. Txein, baina, a ber, garbituta edo garbitu gabe. Porque esto es África. Samina, mina, waka, waka, Samina, mina, sacalegua. Porque esto es África. Eta 130, gustatzen zaizu zenbaki hori? No. 1284ko ekainaren 26an gorko egunez 130 aur baitu zituen txirulari batek Hamelinen Grimanaien ipuinaren arabera. Ipuina benetako gertaera batean oinarritutakoa dela uste da, eta jatorrian errekrutatzaile batek txirularia ipuinean, herriko 130 gazte Hamelinetik Saxonia beherera eraman zituela uste da. Baina bat ere gustatzen etzaigun zenbakiak edo etzaizkigun zenbakiak 7,2 eta 7,5 dira. Indar hoietako 2 lurrikara bortitzek Venezuela astindu dute. Epizentroa Sierra Aroan izan dute lurrikarek, herrialdearen ipar-mendebaldean. Caracassetik 315 kilometrora, baina herrialdeko 200 erdi estaturi eragin die. Gutxienez 235 pertsona hil dira eta 4.300 zauritu Venezuelako agintariek 24 ordu pasatxo direnean jakinarazi dutenez. Bitartean bizirik atera diren pertsonak bilatzen jarraitzen dute eta gobernuak kalte materialak aztertzen jarraitzen du. Hildakon kopurua 10.000 gorako izan daitekela uste dute hainbat adituk. Sabana, con tu brisa de mastranto, tus espejos de laguna, centinela de palmera que se asoma con la luna. Tira, baina badaude gustukoak ditugun zenbakiak 3 adibidez. 3 baikara orain mai honen bueltan, baina laiztar gehiago izango gara. Eneko, Noa eta Xabirekin 6. Uste duzu parranda egin etorri direla? Zalantzarik gabe. Amaia Urizar eta Ainara Gorostiagarekin 8. Gaur torturen biktimak babesteko nazioarteko eguna da.
Aiora Mujikarekin 9, gaur abiatuko da Madrilera, BTS-ren kontzertua ikustera, eta uste dut maletan zer daraman kontatu nahi digula. Gonbidatu hau ez da hemen izango, baina berarekin ere 10 izan gaitezke. Datorren astean estreinaldia izango dute, eta horren prestaketetan topatuko dugu, agian, ezakigu, Paco Revueltas aktore eta zuzendaria. Maikarekin itxi behar, Josune Belez de Mendizabal ere gurean izango dugulako, baina entzuleok ekainak 26 ditu gaur, eta ostirala da, ongietuarri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Entzuleok zuekin oian Amaritorena genbe, egunon? Egunon! Eta zuekin Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon? Berriro, egunon? Egunon. Eta zuekin Eneko Iturbio Otamendi, egunon? Egunon. Xabi González, Xabi Arrieta González, egunon? Egunon bai. Xabi González Arrietak erxago zehatzen du. Karisma gehiago, ez? Bai. Eta Goiuri Zeizarandi, egunon? Egunon. Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak barkatu, 1215 garrena du, ekainak 26, goizak 10 eta 20. Ekainak 26 aipatu dut, ze falta zaita, 6, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan, ongitorri guzti doi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Entzuleo, kantu honekin abiatuko dugu gaurko saioa Summertime, Ella Fitzgerald eta Louis Armstrongen ahots eta instrumentazioan. Beste bat musikarekin noski, baina denak orain txestak izin diren. Egunon dio gorkak, ze guapa oiana, nire maite duta da, asteburun ze gauza biharetxen lumak festa atraian. A ber, gorka, idatzi ondo eski, ez dut ulertzen, hau ze jartzen duen. Biharetxen Lumak Festivala, Travesti Fest, Atraian hori ez da gizardan. Atraian, indizu zuzentzaileak, kien du zuzentzaileak gorka horren agaiutik, desaktibatu. Igandean, arrotasuna gora. Ze ondo atzo euria ikusten etxen da oiukatu non mesedez euria. Igual gorkak eskatu zulako intzun euria. Imaginatzen dut gorka esaten, mesedez euria, eta bapatean. Ui, a ber, gorkatu. Oin bai. Zentzuratu izan naiz. Ez, bai, imaginatzela, egia esan. Bai. Gaizki izan ez horri euri pixkat, Egia esan, zeuri miseria botazun. Bueno. Bai, errekak ez dira igoko, baina... Sondo, Eneko, ulertu duzu perfecta entian. Errekak atzo igozian 0,0 zentimetro. Baina egia esan nahi ez zitzeten gaizki etorri euri jaite, Ez, baina, hoxe geixi hori, ezakit. Beñasita, pixkat. Geixi hori ez da, zenik justo txankletakin... Eneko, aklaratu. Ondo etorri zitzaizun, baina gehi hori ez... Ondo, baina beti bezala bakoitza bere neurrein. Karo, ni kalian baldin manao txankletatan eziteko gain Jesu Kriston kazkabarra, ze bezala nik ezakitzen bat gaixotasun jasoko ditut. Aizaizu adina erortzen iskinetatik, Ez da adina, da... Zenbat urte ditu pertsonanek oraintxe? Oraintxe? Bai. 55. Gutxinez ez? Bai. 55 eta pixkat amargatua. 55 eta gaizki eramanak,
Bai. No, ados nago horrekin. Hemen gure txatean Nekane Altzelaik egunon, zemuziate, hombre, Nekane Altzelai, Instagrameran arabera, zu bezain ondo ez, Oporretan ibili da, hemen, guri muturretik pasatzen oporraldi hori. Guk ez dugu oporrik, oporrik ez dugu izan, festarako aukera bai hori bai. Dena esaten hasita, hemen... Nabari da, Hombre, nabari dela. Baina giroan eta aurpegitan eta hozaba arrausi horietan, ez? Bai, hemen San Juanek bere fakturatxoa pasa dute, bez eta guzti. Dantza 45, gaur eneko betaurrekokin, Xabi da Arrieta, bai, Xabi da Arrieta. Oporrak behar dituzue. Hombre, hola jartze bazea gorka, zer esango izu? Ez idazten bakarrik Egipton nagonean dio Nekanek. Ja, klaro, egia da. Bai, eta gaur, Egipton zaude Nekane. Hauka pasa, oporretan torrita, oantxe berriz ere Egiptora joaterekin. Gora ostirala inigo loartuko deu, Ze musikagatik? Da, goxoa. Niko izan autoragatik dela. Bueno, nola jartzen zaten, nola guak zaten, zen nahi zuen, Proposatu zerbait, venga, gazteak. Guk. Karo. Gu, dice. Nik ezin de proposatu, nik 45 dazkat. Agia datzea gaztea orduan. Baina 45ekin, aldauki. Venga, noa, bota bat. Santzen un gaina gurasoekin hori gustatu zitzaidan, ez? Gurasoekin hor jasotzen zenitula bestita gazeak. Venga, Presioa. Presioa. Gaur, Nik nahi dut, Quevedoren algolpito edo horrelako zerbait izena du, ez dakit horrela izena du. Baina ze dator, Julen una noe? Baina behar da pizkat, giro. Mami, solo beso el vaso y si se vacía te llamo a ti. Yo no fui de los primeros, pero el mejor que lo hizo así. Entonces, ¿pa' qué mentir? Entzuleok, hau bete hortz, amaik ikusteko jaioak gara. Biago, Juri. Baina, bida. Bate mati San Juan Amot. Bate mati San Juan Amot. San Juanak ekarrita, Juri, ojo, San Juanak ospatu dituen herri bateko kultura zinegotzi, eta berdintasun zinegotzi, Quevedoren algolpitorekin, Ben, gauzak, ezu, Quevedo ezin duzu ekarri? Zergatik, abesti hau polita da, uste dut, ez naiz letra aztertzen jarri, baino ez du horrela... Hitz egiten du maitasun historio batez, baina ez du zertan toksikoa izan, maitasun historio horrek? Ez du zertan izan, baina zuzabiltzan bezala letraren bila. Bai. A bere... Zergatik. Bai, aurriritzieta zai, bai, erabat aurriritzietan nago, Dakit? Hombre, yo no fui de los primeros, pero el mejor que lo hizo sí, entonces, ¿pa' qué metir? Bueno, Está. Muxu bat ematen dizutela, tal. Iniz beste batekin bazaude horrek gutxi iraungo du. Jakintxu batek esan zidan, ai. Bueno. Eta naizetan nik hautsita amaitu nuen, amodioa eroentzako da, esan zidan beste jakintxu batek, eta kantu hau idatzin dizun, zurekin dantzatzeko auzoko festetan. Eta... aurre iritzia izan da inigo eta begira. Bai, entzuleo. Golpito egin dizu aurre iritziak. Bai, egia esan nahiko... Golpitito. Jarri, dantza egingo dugu. Nahiko pasable. Te volví adicto a mis labios por cómo te doy besitos. Ze xamurra, besito, muxutxoa. Baina, ez du esaten morreo, edo. Esaten du besito. Baina hor, lerro artean irakurketak daude, Muxu hori nunden eta ez dute galdetu, baina... Bueno, baina... Aizo. Imaginazioa, nabili. Hori da. Pégate un poquito, que aunque duelas, yo decido que el dolor se queda aquí conmigo. Entzuleo gorrela iritsi gara 1200 saiora bigarren kafean, zer eta algolpito entzuten. Horrelakoa gara, xelebre xamarrak eta... Proposamen bat nahi zenuten, eta proposamen hau Bai. Ondo Goiuri. Bueno, maite dute heldu barko diegu pulamentuz, hemen esatu gorkak Goiuri dalea mol. Morreo, gorka, xoabe, goizeko amarterdia direla, Horrendik, Harry Elvis Crespo, hartzen du gorkak. Elvis Crespo, Ostra, honi ere, adinero hori zaio. Baina jarriko du, gorka. Bitartean oianak kontatu zer maite duzun.
Vale. Bai, hori zen, bai. Uste behin esan nula, ez? Gustatzen zitzaidala hemen egotea eta hortakoa, baina ez dute, uste dut inoiz esan maite dut bezala, efemerideen tartea edo sarreratxo hori asko gustatzen zaidala, ze beti nostalgiarekin bidaiatu egiten dut. Eta gaur, adibidez, 3 palau bidaia egin ditut. Arkonadarekin, bereziki. Bueno, Ziedo nostiarra zaren oian. Ez, horretzen txiena. Ez que oianak ikusi gozuen Arkonada jolasten. Ezakit. Ez nuela gara jartan partidu bakarra bat ere ikusten. Hortaz, bueno, asiratik hasiko nahi. Bai, barkatu. Lehenengo egin dugun loturetako bata, EHZ jaialdia, eta aipatu ditugu datu batzu, voluntarioak, eta baretani oso gaztean nintzenean, bertan izan nintzen voluntario bezala, zen ere kuadriako batek Baionan ikasten zuen, eta ordun bera proposatu zigun, eta ordun bidaiatu dut, Arrosan egiten zeneko garai hartara, eta kontzertu hoietara. Gero jarri dugu zeharri Roberta Bandiren abestia, eta horrekin bidaiatu dut bere kontzertuetara, zurekin egon nintzen gainera horietako batean, Bilbon, eta garai baten asko entzutenun bere abestia Madrilen antzerkia egiten ari nintzenan, egunero jartzen nun. Eta bueno, gogoratu dut, dutxa nola aritzen nintzen, hori dantzatzen Madrileko pixu hartan. Eta gero Realekoarekin, Arkodanadarekin, ez dut partidu bakar batera bidaiatu, baina bai bandejara. Bandeja! Hostia, bandeja, hori zertan, Kutxarena edo Diario Baskorena? Ez daki, baina hor neukanik, sukalde. Realaren bandeja, ora. Manik zalantza dukat, zerik badakit 4 urterekin atotxara eraman nindutela aitak eta nahiak. Baina, nago ziur, Arkonada 89an jubilatu bazen, erretiratu bazen, nik denboraldi hura harrapatu nuen edo, ez gogoratzen ez zertaz, baina hor zalantza dukat. Uste atotxan behin bakarrik izan nintzela eta zen agur atotxa egun hartan. Hori da 83 denboraldia, Anoeta 83-84an estrenatu zen. Xabi buruarekin baiet esaten du. Nagiz pasatzen Xabi, nik momentu haietan eta duela urte batzuk arte futbol kazetari eta FIFA izan nintzela, eta orduan gauza batzuk gogoratzen ditut. Orain ja, mundialean ze pasatzen ari den neiz asko aklaratzen ari. Nik atzolo hartu nen, hasi que... Bueno, Jana, beraz, bidaiatu duzula iragane. Berekin ere bidaiatu dut, eta onartu behar dut ikusten ari naizela telesail kutre bat, kolombiarra, eta olakoa beste jartzi. Osa kutura da. Baina, bueno, WhatsApp ateratzen da, eta WhatsAppen izan nintzeni, eta horre bidaiatzen duzu nola, bai. Kontra esan aditugu denok. Bueno, nik maite dutea kontatu. Eta wakarekin ere bidaiatu dut. Nik bidaiatzen ari den nire anaia, koñata eta bi Jobei, Julen eta Diegori, eskaini behar diet nire maite duta. Ze nire maite duta da, nire anaia dela artista bat. Guste genuen familiako artista, pixkatola, bohemioa eta xelebrea, eta buruan gauza xelebreak pasatzen zaizkiona ni nintzela. Kontua, nire anaiak, nire koñata Noeliak eta nire Jobek behartutela gaur Tailandian. Baina, nire anaiari buruan pixkat harrapatu zion hegaldiaren datak. Eta gaur gaueko 10etan Madrildik hegaldi hartu hartzutela uste bazuen ere, atzo arratsaldeko momenturen batean, ez dakit noiz, konturatu omentzen, ostras, hegaldia gaur da 6 Madriletik, ja ez kara iristen. Eta kontatu zidanen, ez da posible. Pertsona, hola, heldu funtzionaltzatokan nik nera naia, tipo razional xamarra, bauzka, pulamentu itxureak eta hola, tu! Lau lagun, familia osoa, Tailandia joan beharrean eta hegaldia galdu dutela. Zer ingo dute? Atzo paratu botan ditun. Bakarrik komisidadetik iruditzen zetean kudeatu zitekela hau. Tora nintzen bidaltzen irubebikoitza alsa.es/Thailand eta olako gauzak. Behiatu autobusik edo badukazuen. Uste dut oporretara joan direla egualdera, Huelvara. Eta bidean doaz. Antxe sanjit, naiz irratian zuten ari dira, baztakit Trujillo pasata nun ote da biltzan. Tailandia konbertzean da Huelva muga dute. Bueno. Biotzeri barri barriak azaio, Que bajona. Bizitza horrelakoa da. Animozko zurane ahí, animozko. Llegó el momento que en las murallas va a comenzar la única justa de las batallas. No duele el golpe, no existe el miedo. Quítate el polvo, ponte de pie y vuelves al ruedo. Zeu Jana? Zer pasatzea izo Jana? 2010ko mundialekoa.
Gizonezkoen futboleko munduko kopakoa, 2010koa. Oso ondo, Juri, zure burua zuzentzen fin, ari zara. Esto es África, samina, mina, waka, waka, samina, mina, saca de gua, porque esto es África. Ez dakit gure entzuleekin konbartitzeko moduko da. Anaiak idatzi eta esan diote kontatzeko zeletxe pasa zaien, baina ez dakit danik. Ez noak oso laburpen hona egin du. Tailandiara noa eta Huelban abitu dut. Eta jazta, eta hori da laburpen oso hona. Baina gero kontatu guri. Bai, puskatxoa jarriko du, puskatxo bat, Nitezu, eta atzu apatian flash bat etorri zitzaiten, eta, zenbait hotelen egunak eta txizkiaten enkajatzen, eta, bapatean ordenagailura jun, pazientearekin bukatu nunean, eta hori, biletei begira, eta, bai, alazan, negaldia atzoen. Alazan, eta Tailandiera beharrean, Huelbara bidean dira, noa? Huelba ez dago aizki, Huelba oso ondo dago, Baino, takit banik. Eta dena galdu dute. Uste dut galdia bakarrik. Beste guztia nolabait seguruaren edo baitan errekuperatzeko moduan zela baina. Maite zaituztet, Aitor, Noelia, Diego, Julen, maite zaituztet, eta nire jo Julenek eskatu dita bestia, aurrez aurreren maite zaitu dalako, eta nik jarri gengo diet, pixkat Tailandia konpensatzeko noaz, ala beharko du. Zina zure maite duta noa? Bera, ni beste bat txamanu, baina hain jarri zula Shakira maite dut pilo bat, asko gustatzen. Shakira eta abesti hau asko gaina, eta bideoklipan. Nire maite dutara, noski, parranda asko maite dut, baina batez ere maite dut asko, parrandako urrengo gunetan, lagunen kafeko une hoi. Hau da, aurreko guneko... Errepasoa. Marujeria guztia. Ni justo hoi esan barren baita. Maite dutak endu diazu. Bai. Kendu diazu, bai. Bi maite dut. Zer gertatu da San Juan hauetan, urrengo kafe hori oso interesgarria izan dela Mateu, Izatea, egun altxatzeko momentua bezala, bestela, gugatik galibitz, igual etxen ginen. Eski da, gaur goizen de mozo zerritze egin da. Claro, eduki ditugu hemen horrela elkarrizketa bitxiak, horrela zurrumurroak, txutxumutxuak, izkamizkak, izkirimbirizkiak, eta aritu gara hor, eta, claro, bai. Ni oso ados noarekin. Orduan ez dut beste maite dutek egarriz, hori izan ere maite dut, eta orduan elkarbanatu egingo dugu ados. Nik beste maite dut kolektibo bat, gaur gauean etxean freskura pixka sartzezela sentitzea. Zot hori nahiko maite dut izan dela. Ez duzu sentitu? Leio guztiak irekita. Alderantzik zau da gaur, etxetik ateratzekoan sentitutela freskura. Atzo berandu artelan egin behar izan du nuen, eta ordu batetan, goizeko ordu batetan etxeko balkoira atera, eta esan, ostra, hemen kamisita gabe oteko, fresko eta guzti. Emberetzi gradutara jetxida temperatura, bizaldean, Ondo. Hombre, bai, baina oituta, 40 piku gradutara egotea, emberetzi batean fresko zen. Oia, txarra, oituta egotea, 40 graduta. Hola ez? Junior Romatetek dio, nere duela bi azedako maite duta izan zan, jeje. Zein izan zen? Nik ez dena? No, arena, kafetxo arena. Bai. Hemen txentzuleok maite zaitu dalako, egia esan hemen eskaerak egiten hasi da jendea, eta ez dakit bukatu dugu hemen. Uste dut maite duten tartea amaituta, eta ez Xabiren maite duta falta zaigu. Xabi, zeina zure maite duta? Nik bi ditut, ordan konpentsatu egingo dut beste hauek esan ez dut ados. Eta bat da, ez dut, ez da gustatzen, ez dut onartzen, parrandan jendeak kaso ite izunen, eta hurrengo egunean jendeak ez dunen kaso iten, o kaletik ez dunen kaso iten. Hoi da... Gehi bat. Hoi ez dut ulertzen. Hori da intentzioren bat duela parrandan. Ez, imaginatu, enekotan ez gea ezagutzen, eta zakit, gurutzatze geha, itzaite dugu, normal, ezagun koma daukaulako, eta hurrengo egunean, bi egunetak kalean gurutzatze bagea, kaso ezitea. Behintzat burua moitu. Behintzat. Bueno. Vale, ondo. Ados nago. Eta gero bestea, ja ona, afaria eta geroko sobremesa. Hola, definituket. Hola, lagunekin tontoan eitea, basikamente. Ni dauket zalantza bat noaren maite dutarekin.
kafe horren bueltan badago batean, ez dakit nork Instagramen jarraitu nau eta horrelako komentarioak. Ze hori gertatzen da, parrandata geroko urduetan Instagramen interakzioak sortzen dira. Ja, esango ez, gura, ez. Ez, Oain hau petxatzen atzauki genuen momentua eta esango ez. Gehiago di argazkik, grazioso izatea argazkik ustea eta hola, eta gurarten komentatzea, baino. Gaina nola, hainbestenean, claro, gauak, bakoitzan gaua oso desberdina. Eta, baino ez, Instagrameko esango leire igual baino, hain ja, adin baukau. Adin badaukau dio. Esan, reliki batzuk bai sortzeiala, Bai, ez da. Bai. Galeria pixka relikiaz betetzen. Eta etzea guatzen askotan zergazki dian, bai. Eta zergatik bukatu zenuen argazki hori egiten ez da izetokitan aurpegi horrekin. Bai. Ba, Noa, Eneko eta Xabi, agurtu egingo zaituztegu, Eneko segituan bueltan izango da, eta aurrera egingo dugu. Ze pasatze izu, Noa? Ez, neon ikusten emergo miratu etorrian. Dendena jakin nahi du Noak. Venga, irukote, gero arte. Agur. Entzuleo guk aurrera egingo du, eta segituan Josune Belez de Mendizabalekin, Gasteiztik zuzenean, soinuak entzuteko aukera izango dugu denboraldiko azkena. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleo Gasteiz aldera goaz eta segituan lehen soinua entzungo dugu, baina Josune Belez de Mendizabali esan behar diogu. Egunon, Josune, zer modu zaude? Egunon. Ba, ondo, motel pixkat, Motel zabiltza, Bai, motel. Bai, konturatu naiz, gaur goizetik gerra de xente eman dit Josunek bere... Azkena da, Inigo, eta esaten nuen, hau nerekin ahaztu ingo da. Bueno, ba ez. Azken momentura arte hor izan zaitu. Ai, ama, aizu, ba, lehen soinuarekin abiatuko dugu tarte hau. Arma gorrian gaude beroagatik. Ziurtatu gomendioen berri duzu. Beroaren aurrean, babestu zeure dirua. Abiso rojo. Abiso rojo, abisu gorria, oasiaren bila igerilekura joan dare, larri asteon, bitan itxi behar izan dituzte piletak, Mendizorrotzako igerilekuetan aforoa gainezka zegoelako, bai, eta jendea ilaran zain, uretara sartzeko zain, bainutxanoz jositako burutxoak bakarrik agerian klorozko uretan, eta igerilekuko pizinak baino, txikiparkean dauden pilotazko piztina horiek, horrela ematen zuen igerilekuak. Non pasa duzu ezuek beroaldia, edo non ari zarete pasatzen? Badira dendetara paseatzera joaten diren hiritarrak, aire egokituaren bila, baina Gasteizen merkatalgunetan ventiladoreak agortu dira, eta etxetan ezin da egon beraz, batzuk liburutegitara doaz, tabernetara, baita ilapaindegietara ere. Horietako bat ni neu, bai, aitortzen dut. Ispilu aurrean, nire oso panda aurpegiarekin, ze ez dakit zuei, baina niri begizuloak, sekulan ez ditudanak izan, baina bero honekin tentsioak bera egiten du, eta ateratzen zaizkit, aizue. Kontua da, ilapaindegian fresko xamar egoterik badagoela, bai, baina bakerik ez. Isiltasunean ez, antxe ari zaio lehortzen ilapaintzailea emakume bat hilea, eta bitartean lehorgailuak ateratzen duen zarata hori guztiaren gainetik, emakumea bere burua azaltzen saiatzen ari da. Irribarretxo ikusten dut ispilutik. Espainiak ere mugitzen dituela, baina nik ez diote zer ulertzen. Ilapaintzailea aspaldian deskonektatu dela ere iruditu zait hizketaldi horretatik, eta gogorarazi dit, behituko txeetan kokatzen diren panpintxo horiek, Elvis Presley, Hawaiiana, edota txakurtxoen panpintxo horiek, nola mugitzen duten nolan buruan, bai, zera bai, nikazio. Oso erlaxantea, iapaindegiko... Bueno, fresko xamar egoteko beste aukera da merkatalgunera joatea, esan dugu bai. Edota, begira, bizikletaz ere mugitzea iritik, izerdiari egiteari ez diozu utziko, baina sikiera haizea pixkat eragingo duzu. Bai, zuk eragingo duzu, Haragizko haize errota izango bazina bezala. Baina bizikletarik ez baduzu, edo izurratuta baldin baduzu, joan zaitez konpontzera, eta barkatuko diazu orain ze badakit irratian ezin diela aipatu markak eta olakoak, ez? Ezin daitezke iragarri edo iragarpenik egin olakorik, baina bueno, dendari bati jaso diot olako aholkua entzun, nora joan gaitezke bizikleta konpontzera?
Un declatón que no sé cómo se llama, es especial, ¿vale? Vale, pero eso es un declatón, así. Vale. ¿Has podido? Sí. Bueno, barkatu, benetan hau ez da iragarkia, claro, ez du ondo esan marka, konturatu zarete, L izkia aldatu du tokiz, beraz ez du publizitaterik egin, ez da originala marka aipatu duena, baizik eta dislexia kopia. Un declatón que no sé cómo se llama, es especial, ¿vale? Vale, pero eso es un declatón, así. Vale. Bueno, badira beroaldiarekin korapilatzen zaizkigun hitzak, ezta? Moten gabitza inigo esan dizut, nekatuago, eta kantak ere bai, begira, Mendizabalan azken Rock Festivalean beroak ere eragin die bertako ikuslei, eta beroa bezala euria ere etorri da flash moduan. Askotan ez dakit bertan azken Rock Festivalean entzuten diren kanta horiek, ezta? Kanta bertsioak diren, edo talde originalaren kanta originalak diren, baina edozein modutan ere, 25 urtez entzuten ibilgaren kanta letra horiek zergatik ez dakizkiran oraindik aldetzen dion nere buruari. Gogoratzen duzuen Mr. Bean, Aleluia episodio horretan, berak etzekiela ezer, bakarrik Aleluia, orduan arrotasunez, ala, venga, ozen, Aleluia, itxoen. Tan, beste abixu bat. Gomendatzen dizuegu gauzak armairuzuetan gordetzea. Se recomienda a las personas usuarias depositen los objetos personales en las taquillas. Bueno, beroaldi estremonek niri lapurtu didana ganora da. Osea, elefante moduan, elefanteak nola hilerria doazen horrela, pom, horrela dabil jendeak aletik, ritmo horretan. Etxeko atarian ere 30 gradu markatzen ditu, eta kaleateatzeak beldurra ematen hasi zait. Nire burua iragarki estetikoki perfektu eta aire girotuan aldela, imaginatu nahi dut izerdiari eusteko. Izozkiari mokadua emanez, edota Mediterraneoan jate batetik buruz itsasora botaz bikini dizdiratsu txuri batekin. Benga, jaterik ez dudanez, jateari ekingo diot. Izozki bat jango dut, eta jate digo. Epa. Beno, adi beraz, desioak betetzen direla, Gasteizko 4 urtaro horiek, ezta? 4 urtaroak, hotzaz eta entretiempoaz nekez, eta San Juan bezperan txikitako uda eskatu nuen. Bai, izarrez beteriko zeru horiek eta txaketilari gabeko gau horiek, batorin neska, ala, in extremis, eta orain korte, helado de korte, nota de korte, ebakia mozketa, etena, be soinuak onaino. Momentuz, eta datozen hilabeteetan, nola zen hori inigo flosko, egongo naiz, egongo gara, pentsatu nahi dut, urtegian, pixina ez da esaten, baina gustatzen zait, itsasoan edo mangeraren azpian, eta zuei ere uda ederra opa dizuet. Musika, zinema, kultura eta atzo Gasteizen abiatu zen Korterrazako ebaki zatitxo honekin, a kontrablus, urrengo ikasturtera arte, be soinuak, be sarkadarraldoia, 2. kafeko entzule eta lagunei, be. Josune Belez de Mendizabal, mila esker. Eskerrik asko, uda ederra pasa, eta, ni animatuko naiz, orain ja, nik uste beste ritmo batean sartuko naizela. Gaurkoa nahiko motela, eta penaz ere, zuek agurtzeaz, baina, ea laster elkarrantzuten dugun. Josune Belez de Mendizabal besarka da handi bat Gasteizera, eta laizter arte. Laizter arte, agur. Agur entzuleo, goizeko 10:48 minutu, bagoaz aurrera horrengo gonbidatuak aurkeztera.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Errikuste zinontan, itzalekin jolasten, neu izaten saiatzen. Gero amargosten, nire zintasun denak, behin da berriz kantatzen. Egun sentia, bilau sentitzen. Denok ez dugu berdin, kontatzen historia, zaila da ulertzea, bestearen egia, baina kantatu nahi du. Gaur, ekainak 26 torturen biktimak babesteko nazioarteko eguna da. Giza eskubideen aldarrikapen unibertsalak argi eta garbi debekatzen duen praktika izan arren, Euskal Herrian milaka herritarrek zuzenean jasan duten errealitate ilun eta marka luzez isilarazia izan da. Instituzioek bultzatutako ikerketa zientifikoek 4.000 tortura kasu baino gehiago azaleratu dituzte gure herrian, baina zenbaki hutsetatik haratago bizitza eta zauri sakona daude. Errealitate honi ahotsa emateko gaur gurera gonbidatu ditugu Ainara Gorostiaga eta Amaia Urizar. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon bai. Bueno, lehenik eta behin zer moduz doazte azken egunak, izan dira albisteak ere, gerago hitz egingo dugu ze albiste eta zari garen, baina zer moduz azken egun hauek? Ondo, bai, egun hauek ondo, bai, ezakit, albisteak egon dira bai, baina horretan jarraitzen dugu, ez? Pizkatxo bat ere, torturaren gaia era, nolabait ere, isiltasunetik ateratzen, ez? Eta egun hau, aproposa da horretarako. Egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzea, bermeak eskatzen dituzu ez, besteak beste. Zein puntutan gaude gaur egun eskakizun horiei dagokionez? Euskal Barkatu, Amaia, barkatu, berriz ere hasi, moztu segura segunduetan, bai. Barkatu, hori. Hori ez, gu Euskal Herriko torturatuen zaretik momentu honetan gure bidea egiten ari gara, zaretze prozesu batean gaudela, uste dugulako edo zein bide ekiditeko garrantzitsuena dela alik eta torturatu gehien zaretzea, gurekin danok batera bidea egiteko, eta gure erronka momentu honetan hori da, ez? Hori gure ustez hori da garrantzitsua momentu honetan, eta aitortzaren bidean danok batera egitea. Uste duzue Euskal gizarteak benetan badakiela gertatu denaren benetako dimentsioa zein den, ala oraindikan isilpean edo tabu gisa mantentzen dela uste duzue? Bai, barka iguzue, Ainara, segundu bat, orain, bai? Aurrera, Ainara. Bai, nik uste dut ere oraindik ere, zoritzarrez gizarteak ere, badagoela hor lan handia egiteko, ez? Eta badago arlo batzutan oraindik ere isiltasun eta tabu horretan jarraitzen duela, ez? Egia da, azken urtetan aurrera pauso asko eman direla eta pizkanaka bagoazela pizka bat torturaren errealitate hori agerian uzten, baina oraindik badago negazionismoaren gizarte parte handi bat horretan mantentzen dela, ez? Ukatu nahi duela eta ez duela ikusi nahi hamarkadeten zehar herri honetan gertatu den guztia, ez? Aipatu dugu hamarkadetan zehar gertatu den guztia hori, eta zorionez gaur egun ez da gertatzen, eta agian generazio berriek, adibidez nire generazioa berak, ez du oso gertutik ezagutu ez. Zuen ustez nola transmititatu behar zaie gertatutakoa belaunaldi berriei ez? Kontakizuna ez geratzeko soilik iraganeko gauza baten baizik eta memoria hori mantentzeko.
Garrantzitsua da, ez? Transmisio hori ematea, ez? Belaunaldi berriei, zuk esan duzun bezala, ez? Askotan ez dugu asmatzen, ez? Eta uste dut transmisio hori hasi behar dela gure etxeetatik, ez? Guk ere askotan urtetan zehar ez dugu hitz egin etxean kostatu izan zagulako gai ateratzen, ez? Baina uste dut azten bagara etxetik belaunaldi berriei gertatutako guztia kontatzen, basko zerrezagoa da, ez? Gero ikastetxetan ere hor lan handia egin beharko lukete transmisioari begira kontatzeko benetan gertatutakoa, eta bueno, eta ere uste dut instituzio mailan ere esfortzu berezia egin beharko luketela ere programak eta esartzen transmisio hori gertatu ahal izateko, ez? Amaia. Bai, Amaiak zerbait gehitu nahi zuen. Bai, kontutan hartu behar dugu da, hitz egiten dugunean 5.000 torturatu baino gehiago, ez kasu, tortura kasu baino gehiago dauzkagula mahai gainean, gaudela hitz egiten herri honetako herritarretaz. Hau da, ez garela gutxi, errealitate bada, ondinoko biziri gaude, eta memoria hitz egitea pizka bat, memoria bada, baina hemen gaude, gu gara hitz egiten dugunak lehenengo pertsonan, eta transmisio horretan uste dut garrantzitsua dela belaunaldi horiek jakitea gu hemen gaudela bizirik kontatzeko. Ez gaudela hitz egiten zeo zer liburuetan irakurriko dutena, ez dutela ezagutzen, zoritzarrez gertuko izango dute Euskal Herri honetan, ez gara askok eta betideko izango dugu gertuko norbait edo berari edo familiako bati lagun bati gertatu izan zaiona, bai torturatua izan dena, eta transmisioa eguneroko lanean aldago, ez? Eta nik uste dut zarea zentzu horretan garrantzia handia daukala gu geu garelako hitz egiten ari garenok, ez? Gure izenean, guk pairatutakoaz hitz egiten, eta bueno, da iraganaz hitz egitea, baina oraingoan gu ikusita hemen eta orain, ez? Uste dute ezberdintasun potoloa dagoela, jendeari asaltzen diozunean, ni neure kontuaz hitz egingo dio dela, Ainara beretaz, edozein pertsonak bere kasuaz hitz egiten duela, ez dela kontatu dizuten zeo zer, edo bakarrik iragan batean gertatutako zeo zer, ez? Gertu dagoela realitate hori. Bueno, Amaia, aipatu dugu lehen, aste honetan zehar egon direla albisteak zehazki, egiari zor fundazioak, Bakartxo Tejeria Eusko Legebiltzarreko lehendakariari, eskatu berri dio poliziaren abusuen legea irekitzeko eta berritzeko. Zuek torturatuen sarearen ikuspuntutik, zeintzuk dira lege horrek dituen gabezia nagusienak? Gabezi nagusiena hasteko da, MNAen 1982 urtera arte aurkeztu ahal izan direla, ez? Eta ez gerokoak, eta lege hori gainera gaur egun ezin zara aurkeztu itzita dagoelako, ez? Uste dute hasteko garrantzitsua litzatekeela horreri bidea ematea, epe mugarik gabeko legea izatea. Uste dute egiari zorrek egindako atzo emandako pausua garrantzitsua dela, ez? Azkenean mai gaineratzen duena da, badaudela hor 500 kasu eta atzetik askoz gehiago oraindik erantzun baten zai daudenak, ez? Eta horrek erakusten duena da, behar hori dagoela herri honetan, lege hori zabaltzearena eta guk torturatuok behar dugula, nik torturatuen izenean hitz egiten dut, baina, jasarpenen biktime guztiek behar dugula aukera behar eta horrela sentitzen dugunean legera aurkezteko gure kasuak, ez? Epe mugarik gabekoa. Eta, alik eta baldintza eta baliabide guztia jartzea estatuak edo tokatzen zaionari hori posible izateko. Ainara, aldarri nagusienetako bat baita ere biktima bera ez dadila kanpoan geratu. Egungo irizpideekin badira batzuk kanpoan geratzen direnak, edo ze perfil mota dira kanpoan geratzen direnak, badira hor lehen mailako edo bigarren mailako biktima batzuk esaten dena hau lehenago ikertu behar da, eta beste hau agian honek denbora bat behar du, badira olako kasuak. Nik torturatuen kasuan, adibidez Nafarroan legea iriki zenetik ikuste genuen beti torturatuak ez ginela aitortuak izango, gehien bat horregatik ez genekoalako inolako dokumentazio akreditatzeko torturatuak izan ginela, ez? Eta ematen ari da kasuan Nafarroan aitortza tortura kasu gehienak torturatuena dira, ez? Hemen legeak egiten duena, bai Nafarroan, kanpoan geratzen ari dituztenak dira espetxe politika eta dispertsioaren eraginez hildako kasuak adibidez, ez? Eta Nafarroan adibidez ere errepresioaren ondorioz zauritutako jendea aurkeztu izan dena ere kanpoan geratzen ari da, ez? Orduan,
hor bai ematen da nolabaiteko desberdintasun handia, ez? Torturatuen kasuan gehienak aitortuak izaten ari dira, eta hor zailtasun gehiena dagoena da, hilik dauden torturatu asko, gaur egun bere senideak zailtasun handia daukatela bere testigantza edo beraiei gertatutakoa kontatzeko, pertsona horiek inoiz ez dutelako familian kontatu hori, ez? Orduan ja, errelato hori galdu egin da. Orduan, hor torturaren kasuan hor dauden zailtasun gehienak. Benetako borondate politikoa edo bada politikarien edo alderdien aldetik lege horiek aldatzeko edo errealitate osoa barne hartzeko eta onartzeko jarrera hori, Amaia? Hombre, ikusten ari gara, Nafarroan ere pausuak emon dira, emoten ari aitortzena garrantzitsua da, baina, legeari dagokiola, legeari zuzenean, egia da, badituela gabeziak, gabeziak orain ainarak aipatutakoak, jende asko kanpoan geratzen dela, eta naiz eta guk torturatuen kasuetaz ari garen, egia da, biktima izen hori danona dela, edo danok definizio horren atzean jende asko dagoela, eta instituzioek beharko lukete eguna beragenatu adibidez gaurko eguna eurena egin, argazki bat ateratzeaz haratago, eta lekua egin biktima guztientzako, Elena aipatu duzu bigarren eta lehenengo mailako biktimak, guk ez ditugu bereizketarik egiten, gure ustez bakoitzak gure bidea daramagu, gu torturaz ari garenok biktimatzat dugu gure burua, noski pairatutakoak biktimak bihurtu gaitu, eta horretan gaude, baina uste dute azkenean instituzioak eskutan hartu beharko luketela eta pizka bat bere gaina hartu ardura guztia eta pausuak emon, sendatze bide horretan, aitortza bide horretan eta erreparazio bide horretan. Egiari zorrek aipatu du berak egin duela aste honetan eskaera, baina ez da talde bakarra, zuek ere ari zarete lanean. Nola uztartzen dezue talde bat baino gehiagok, mezu bera helaraztea, elkarren artean laguntzen dezute edo nola da prozesu hori, Ainara? Barkatu Ainara, bai. Elkarlanean gaude, azken finean guztiok estatuaren biktima gara, eta torturatua nola bestelako biktimak ere nola babestua gaude, bi elkarte horietan, Orduan bide hau, legearen bide hau, elkarrekin egiten dugu. Eta ja amaitzeko, agian bada herritarren bat edo bada pertsonaren bat, ikusten duena hau onartezina da, eta nik zerbait egin nahiko nuke, baina agian ez daki zer edo nola egin. Zuek nola esango zeinek, aizu egin ezazu hau edo saiatu zaitez beste hau egiten edo badu modu bat herritar horrek laguntzeko prozesu honetan? Haina da? Nik uste jendeak herri hau oso txikia da azken finean, eta guztiok gertu daukagu ezagutzen dugun jendea, eta sareak egiten ari den lanetako bada, saretze horretan auzolan handi erraldoi bat, orduan jendea, bere ingurunean ezagutzen baldin badu jendea, torturatua izan dena, ondo legoke, beraren gana heltzea eta esatea, badagoela elkarte bat, jende horren gana helarazten ari dena eta ber nahi duen parte hartu, aretze horretan eta kasu guztiak ahalik eta osatuen egoteko, Ainara Gorosia eta Amaia Urizar, Euskal Herriko torturatuen saretik, mila esker gaur gurean tarte hau hartzeatekan, torturen biktimak babesteko nazioarteko egunean, eta zorte hon, hemendik aurrera egin beharreko lan guzti horrekin, ze ez da gutxi. Eskerrik asko zuen. Eskerrik asko. Ez dira betiko garaionenak, azken finean gizaki hutsak gara. Barearen ostean dator ekaitza, uda
muga berririk ez guretzat. Denborak aurrera etengabian, ta orain ezin eutsi izan ginana. Rutinaren morroiak bihurtu gara, laztan alen baino lehen aska gaitezan. Ohartu gabe arrunt bilakatuta, ohartu gabe heldu gara mugara. Entzuleo goizeko 11:04 minutu, bagoaz aurrera bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta entzuleok aurrera egiteko, urteko azken kolaborazioa du gurekin, baina ez digu kanturik eskatu, eta nik aukeratuko dut, edo zuk aukeratuko duzu. Aukeratu nahi bali baduzu aukeratu, eta bestela come over jarri dezakezu. Orain bai, Aiora Mujika. Kaixo. Egunon. Egunon. I just wanna say I'm sorry. 이런 내가 너무 싫어. Yeah, I'm lost, can I come over? Yeah, I'm lost, can I come over? Baby, don't do me like that. 벌써 시간이 많이 지났네. 우리 멀어진 건 알지. 각자 이야기 묻어둘까? 좀 늦었지. 그동안 별일 없이 잘 지냈지. 다시 시작하는 날 두 번 다시 내어지지. 정든 듯한 밤이 오면 이렇게 또 너를 불러. Yeah, I'm lost, can I come over? Yeah, I'm lost, can I come over? I just wanna say I'm sorry. 이런 내가 너무 싫어. Yeah, I'm lost, can I come over? Yeah, I'm lost, can I come over? Over, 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 over. You never loved me like the way you did before. Aiora Mujika, zer modu zaude? Urduri. Bueno, lehen aipatu dugu saio atarian, nire gertuko norbaitek gaur egaldi bagaldu dela Tailandiara, eta oporraldia pixkat aldatu behar izan duela. Zuri horrelakorik ez zaitzala... Ez mesedez, nik gauean iluntzean daukate hegaldia Madridea, eta espero dut ez galtzea. Bueno, galtzen baldin badet, Madrid da, ez da Tailandia, eta asmatu halko da zerbait, autobusa, kotxea edo zerbait, bihar Madriden egoteko BTS-en kontzertua ikusteko. Beraz, hegaldiak urduri xamar jartzen zaitu? Ez, hegaldiak ez. Kontzertuak eta denak eta gogoa. Maleta prest duzu? Gutxi gora bera bai. Eta hemendikan eramaten dituten beste gauza batzuekin osatuko de ja maleta definitiboki, eta hoxe, aurrekon komentatu genuen aber zer izan ziteken urteko azken saioko gure gaia, eta bueno, nola gero ni joan kontzertura pentsatu genuen zer dago nire maletan, ez? Olako bat egitea, ez kuleroak eta kamisetak eta gauza basikoak, baizik eta zer dago berezia, ez? K-pop edo BTS-en kontzertu batetara eramateko maletan. Orduan bekarri dut nire poltsatxoa, eta jungo naiz gauzak ateratzen nahi balin badezue, daukat nezeser more hau,
Oso polita, bide batez. Bai. Hau, eta... Da boltsa bat BTS-en Bai. izenarekin. Eta gero, beste telazko poltsa bat, orduan, esango diazu zuek nondik astea nahi dezuen gauzatxoa komentatzen? Telazkotik igual. Venga. Telazko poltsa... Oso polita da hori ere, Bai, ikiarri gustatzen zait poltsa hau. Nunbaitekoa da edo... Eta esango nuke... Korearra da edo bestela? Ez, lehenagotikan daukat, hau guztia hasi aurretikan daukat, eta esango nuke gainea, denda bateko oparia zala. Erosten zenula zerbait eta poltsa hauetan ematen zizuela. Baina tamaina berezia du, ez? Ez da oso ondila, baina... Luz eskara, hola... Ez dakit dan, Bilbon zegon aldezarren denda bat, hola, ropa berexitua eta saltzen zuten, ez dakitangoa dan. Bueno. Ze polita den olako poltsak emate izkizutenean denetan, ez da? Sango nuke. Hola, gainera, beste opari bat gehiago. Ba, hemen dauzkat, telak. Lehenengo erakutsiko dizuet, hau nik bakarrik daukatzen nik egindako zerbait da. Irratia entzuten ari denak eta ez dena ikusten ari galduko du gaurko dena. Ez deskribatzen jungo gea, edo zu jungo zea. Eta gero sareetan jarriko dugu. Daukat. Ai ama, begira ze polita. Zazpiak bat ikurriña, bat egin dut. BTS. Zazpiak batekin. Ez dakit nora erakutsi bideoan ikusteko. Bueno, honek niri grazia handia egiten ziten, eta niri ideia batek grazia egiten ditenean, ba, egin inbehar dut. Bai. Lotxa pixkat emango ditu honekin joteak, igual bai. Eba, zergatik. Baina grazia handia egiten ziten, ze, ba, hemen eren ikuste aurreneko saioren baten hola, beti BTS-i buruz hitz egiteakon, zazpi diala eta zazpiak eta ez dakizen, beti zazpiak bat etortzen zain niri erreferentzi betela, ez? Bos, zazpiak bat Euskal Herrin badalako zerbait, ez? Badalako bere logo armarri eta guzti dauka, orduan esan, jo, ba, egin behar dut hori, baino BTS-ekin. Orduan daukat nire ikurriñatxoa, Madriden Euskaldun bezala ibiltzeko, hau alde batetikan. Bueno, zoragarria. Jarri ondo kamera parean. Barko duzu, eta bidali. Hemen. Ez daude salgai esklusiba. Ezagutzen ez dituzun euskaldun batzuk gerturatuko zaizkizula galdezkaia nun lortu duzun. Nun lortu dueten igualez, baino baldin badago euskaldunen bat, eta ikusten baldin badu nik uste etorriko dala esatea ze. Erakutsi izan diodan beste armi euskaldunen bati, ez ja aterata baizik eta diseinua, denak esan dute, ai ama, zeona! Orduan ba, bueno, hau daukat. Alde batetikan. Eta gero dauzkat, bi kamiseta ekarri ditutenak, kamisetak eraman behar izaten dira, ez? Zure taldeari buruzkoak, edo pixkat eventorako, orduan, nire outfita gaur izango da, gaur ez, bihar izango da, hau, dala... BTS World Tour Arirang, ekainako 26-27, Madrid, Espanya. Hau da kamiseta bat, ez da ofiziala, noski. Hori galetu behar nizun. Ez, ofizialak, esan berra dago. Bertan salduko dira. Bai, bertan salduko dira, eta ez dira merkeak. Ez dira bat ere merkeak. Ze preziotan neon daitezke? Bazakite, 75... Kamiseta? Bai, kamiseta. Orduan, hau da, aterazun Madrideko katuak, katu protektora batek edo katuak zaintzen dituztenak eta reskatatzen dituztenak eta hola, protektora hortako neskak armi dira baita ere, eta esan zuten, egin nahi dugu zerbait eventorako eta aldi berean, protektorantzako dirua ateratzeko baita ere, orduan diseinatu zuten kamiseta hau, gustatzen zait, krabelinxoakin eta atzeko diseinu honekin da, esan, 2x1 bat, ez? Kamiseta bat daukazu eta gaina laguntzen dezu, Esan airen bat du horrek taldearekiko edo lako zerbait, igual ezagutzen ez dugun entzat edo? Erdiko hau da, hemen daukadan hau, gero ikusiko dugu, armi bom edo deitzen dana, dala light stick bat, ikusiko duguna. Eta gero daude krabelinak, izkinetan Madriden ikur bezala ere badialako, orduan pixkat pertsonalizatuta. Zentzortan, eta hau da Ariran albumaren logoa eta turrekoa, orduan gustatzen zait, así que hau izango da biharko estreinatzeko dago. Bai. Eta hau da beste gauza bat nik egin dutena baita. Beste kamiseta bat. BTS Lyrics Enthusiast Club. Hau da, BTS-en letren zaleen kluba. Entusiasten kluba. Zaleak baino gehiago, da beste puntu bat. Baino gehiago. Orduan,
Oain dela aste batzuk, ja turrean zebiltzanean edola, Namjunek egin zuen zuzeneko bat, ezkideetako batek letratan eta asko aritzen dana batez egin zuen zuzeneko bat, pixkat albumari buruz hitz egiten, eta letrei buruz, eta gauza bakoitzak zer esan nahi duen, eta hola, eta esan zuen sentsazioa emate ziola geroz eta arreta gutxiago jartzezala letretan, edo jendeak arreta gehiago jarriko balien letrei esaten dan guztiari eta oaindik eta gehiago disfrutatuko litzateke. Eta egia esan nik zuzeneko ikusten nahi nintzen, eta nire inguruko guztiak eba izan, baina nola arreta gutxiago? Obsesionatzen gea letrekin, hasten gea ikusten goitik bera analizatzen hitz bakoitzak zer esan nahi duen, zergatik, zergatik erabilidun hitz bat eta ez beste bat, hau da, zutabe importantenetariko bat BTS gustatzeko dira bere letrak, eta zehazkin bere Namjunek asko egiten ditulako. Orduan, ura entzutea izan zen alde batetik ze pena, claro, hainbeste oso handia da fandoma, ez? Orduan, ze sentsazio iristen zaizkizun zuri ere, edo ze zirkulo dian zuriak ere, asko aldatzen da, baina hori ez, guazen saiatzea nolabait aldarrikatzea edo iristea berai ere mezua irakurtzen ditugu letrak eta inporta zaizkigu letrak, orduan, esan duen, egingo detolako zerbait, eta atera deon, nire kamisetatxo propioa, orduan, hau ere eramango dut, ez dakit etzi bueltan jazteko izango dan, edo beste kontzertu bateako, baino. Nik berdet hori, baino BTS jartzen ez duna, zen naiz letren zalea. Orokorrean. Niri niz naiz egin beste, naiz aditua, eta orduan, ez dut gozatzen abesti bat, bateria solo zoragarri bat daukalako, edo gitarra honek, ze doinu atera dion gitarra honi ez, nola ez naizen, inoiz, ez solfeora, ez musika klasetara joan, ni naiz oso, abestia gustatzen zaizkit, letra gustatzen bazait. Eta orduan ulertzen dut guztiz, lyric entusiast kontzeptu hori. Fandomen ere jende askok egiten ditu analisi musikalak, eta azten dia esaten, hemen egin dutena da, ez dakit zeren erabili dute, ez dakit ze klabe, eta gero hortik pasadia, ez dakit nora, eta nik ere zet ulertzen, ezer, eta orduan gehatzen naiz pixkatola, arrazoi izango du, edo saiatzen naiz ulertzen, edo, hola, baina beraien ikuspuntu hortatikan ikusten dituzte, eta jakintza hortatikan ikusten dituzte gauza batzuk nik ez ditutenak ikusten, aldiz, letrak eta hori ulertu ditzaket, edo analisi batzuk irakurri ditzaket, baina kertatzen zait baita ere. Bueno. Zer gehiago. Bale, poltsatxo beltza irikiko dut, hau da, armibomba. Lehen esan duzuna bai. Bai. Hau da bertsio zarra. Hau da, geratu da obsoleto. Orduan, baina egongo dira salgai, berriak. Hau ez eramango, ze bertsio berria atera da, eta bertsio berriara erosi dut, jaso behar dut han, hortarako pick-up zerbitzuan. Eta orduan, hau ez eramango, baina hau da hori lightestika deitzen dana... Internetikin egiten duguna? Bai, hau sinkronizatzen da, sartzezeanen estadiora, sinkronizatzen da bertako Bluetoothakin edo sistemakin automatikoki batzutan, beste kontzertu batzutan egin izan da zure asientoaren arabera sinkronizatu behar duzu. Koreografia egiteko zuzenean ez? Bai, gero letrak eta idazten dituztelako. Teknologia horrek flipatu egiten nau. Eta orduan, honekin egiten dana da hori, ez? Zale itxaso hori ere espektakuluaren parte bihurtu. Koloreekin eta jolastuz. Beste kontzertu batzutan, ez? Coldplayek eta pulserak eta ematen dituzten bezala eta hola, kasu honetan erosi behar dan zerbait da, behar, esaten dut, komila tartean, juntzaitezke kontzertura hau gabe, perfectamente, baina, holako artilugioa, ez, eukitzeak ilusioa egiten dizuna, eta... Eta ze berrikuntza du barkatu aurtengoak edo, badakizu? Diferentea da estetikoki ere bai, eta gero, honek urte batzu baditu, urte desente dauzkazaki 2000 koadan, onoizkoadan, teknologiak ere aurrea egin du, eta, Madriden aldatzen dana da, orain arteko turreko geldialditan edo, onartu ditu sistemak, zarrak ere bai, zar guztiak ez, bertsio batzuk egon dira, baino integratu ditu zarrak ere bai, eta hemendikan aurrera, bakarrikan berriekin funtzionatuko du,
teknologiaz ere, ni baino gehiago dakien jendeak ulertuko du horren zergatia, imaginatzen dut gehiago kostatuko dela, zailagoa izango dela, ezberdin funtzionatzen dutenak elkartzea edolako zerbait, baina, bueno, Madriden ikusiko dugu nola dan, berriakin bakarrikan funtzionatzea, eta, bueno, gero gertatzen dena baita da, udara dela, eta kontzertua 8 dela, kanpoan, orduan, oso ilun ere ez dago. Eta baina arte ikusi ditugun kontzertu gehienetan gauez zegon, eta orduan argia ikusgarriagoa zen, orduan, bueno, ez dakigu zenbaterainokoa izango da, baina, bueno, hau ere izaten da K-popeko kontzertutako talde bakoitzak dauka berea, bueno, denek ez, baina talde bakoitza dauka bere estilokoa, eta hau da, BTS-en Army Bomb deitzen da. Behin kontatu zidaten, ez dakit egia izango den alamitoa, baina Coldplayen kontzertu baten ostean, pultserak baita epizo egiten ziren, eta argia egiten zuten, zale batzuk istripu bat egin dukizutela autoarekin, kontzertutik bueltan, eta mendian, edo errepidetik atera zela autoa, eta zituzten Coldplayko pultserak argia egiten zuelako. Ostras. Bai, hau desde luego potentea da, argi hau iluntasunen gauzo linterna ona. Argia juten danen, jartzen duzu abola zintzilik eta balio du. Hori, ze polita gainera, horrelako kontzertuetan, jende asko joaten den kontzertuetan, zaian bi pizten dira eta bueno, bai, bi daude, baina ez du hainbesteko ez dakite... Bai, ez efekto berdina. Hori da, eta baten milaka eta milaka pertsona argia piztuta, bada pixkatola unkigarria. Eta hoi, kontzertu jakin batzutan sinkronizatzen danen zure asientoarekin edo bereziki egiten danen, batzutan hori agertzen da, Army, BTS eta ez dakiz zer olako gauzak idatzita, eta gero bideoak ikusten dituzu eta da, ze polilla. Gualan zaude emozioak eta bereziki konturatzen, baino egia da jendeak ere esaten dula, kontzertua ikusteko batzutan esaten duzu, nahi dut sarrera bat behean, alik eta gertuen eta ikusteko, baino nahi dut bat goian ikusteko espektakulo osoa, bai. Hau dena da tabakoa debekatu zutelako, Txelen, asko oikoagoa zenen erretzea, metxeroarekin egiten zen argia, eta orain nola geroz eta metxero gutxego erabiltzen ditugun, horrelako ramankuloak asmatu behar dituzte. Bueno, eta azkenengo poltsatxoa, morea. Bai. Kolorea ez da usazkoa. Ez, BTS-en kolorea da morea, eta hauek dira freebiak. Oparitxoak egiten dianak, eta hau, bildu eta ondo, jazta. Hauek dia nik prestatu dituten freebiak jendeari oparitzeko kontzertuan, ze bada ohitura, zuke prestatzen dituzu gauzatxoak, izan daitezke pulserak, edo izan daiteke edozein txorakeri, gero jendeak egiten ditu kiston gauza artistikoak, esatezula, eta topatzen dezun jendearekin konpartitzen dezu oparitxoa. Batzuk egiten dituzte pila bat, igual, 200 eta jartzen dialeku baten, eta benga freebiak eta oparitu eta nahi duenarentzat. Neri ez diten baten hainbeste egiteko denbora, eta igual da zerbait pertsonalagoa edo, eseritze zeanen zure asientoan, eta ondokoei, edo, kaixo, beida, oparitxo bat, edola. Orduan, nik prestatu ditut bi motatakoak, hau da adibidez bat. Zelan akartu dituzu. Hau da punto de cruce hori galdetu da, no? Punto de cruza, ez? Zenbat egin dituzu, olako zenbat? Ja kontua galduta dakat. Hauetako ezain beste, ze denbora eskatzen. Hombre, jakina. Orduan, hau da BTS-en logoa eta Ariran logoa. Orduan, hau litzateke bat, eta bueno, gero paketetxoa ere hau ere egin dut nik. Paper hau diseinatu dut nik, dala BTS-en aurpegitxoekin eta logoekin eta hola, lagun bati opari bat egiteko grazia egin ziten diseinatzea papera, eta orduan esan, aterako dut, eta sobretxoak egingo ditut paper hontan. Eta gero, lehen esan duten BTS Lyric Enthusiast Club hori pegatinak ere atera ditut banatzeko. Baina gongo da kontzertuetan jendea, hau zabaltzen balin bada, zorroborra zabaltzen balin bada, jendeak esango, badago neska bat, joan bere bila, ze dauzka freebie pila bat. Ikusi barko zenukete jendeak ze gauzak egiten dituen, eta gero, pegatinatxo extra baitare, lagun bateko paritu zizkiten pegatinatxoak, eta gehitu diot honi. Eta gero, papertxo bat esaten zuzeintzean, ez? Jartzen duzu, inglesez daukat, gero Bruselasea noalako, eta Parixia ere bai. Hi Army, I'm Ayora, and I'm from the Basque Country. Eta eskuzidatzia da
hori, bakoitza. Bai. Beti jartzen dut, I'm from the Basque Country. Oso ondo, oso ondo. Gero jendeare, Galdetuko I'm from dute. tal. Bueno, Nere ondo fribian dijoak, I am from the Basque Country. Eta topatu nahi baldin banaute, Twitterren eta Instagramen zein nahi zen, ez? Gero fribiak biltzen dituzunean astezialako behidatzen aber zeinena dan, eta igual idazten diozu eskerrak ematen, edo... Nago txundituta. Mire, bai. Hori da bertxio bat. Denbora barkatu nondik atatzezu? Eta hau da bestea. Ai, ama. Oikotxea jartzeko porkia. Alde batetikan BTSen logoa eta bestetikan armirena. Eta orduan puntu de cruzen egina dia hauek baita. Denbora nondik ateratzen duten, beste gauza batzuek kenduta. Eta hauek eta denbora guztian soinean eramanda, eta trenean. Hoi pentsatu, eta hor Madrilera bidean igual azkenekoren bat egin dezakezula oraindik. Ez, ze goraizeak beharko nituzke, eta hegazkinean ezin ditut goraizeak sartu. Horri soluzioren bat biatu behar diogu. Hori dena pentsatuta, Eta tolestuta eta pixkatola... Ez, ja, nahiko estres bat. Bai, disfrutatuz, bai, ja, jun, bai. Eta orduan... Men Spiderman darak idatzi du, aupai, aiora! Ai, ze majo, eskuminak. Orduan, hauek dianik prestatuta dazkatenak eta ekarri dut hau... Beste noiz baita, barkatu. Bai, hau da, Jeanen kontzertun izan nitzanen Amsterdamen aurreko udaran, hau da ekarri nuna kontzertutik. Mira koloreak, hauek dia jendeak emandako fribiak. Osea, jendeak egiten ditu... Ze polita, ohitura dela eta... Poltsatxoak, edo jendeak egiten... Hemen beste taldekin eta ez da. Nik dakidala, ez? Ni egon nintzen samamezen zetaken mitoaroan, eta ez dut inorrekin elkarbanatu. Hombre, a ber, berritxarrakek horrelako gozak egiten zituen, baina saltzeko beak, bai. Nire junitzen mitoarora, eta junitzen gainea armilagun batekin, Julianarekin, hemen behin baino gehiotan aipatu duten lagun kolombiarra, zetak gustatu zaio asko baita, eta junginan elkarrekin mitoaroa ikustea, eta esaten genuen, aiama, raro aite zait, fribi gabe etortzea, ez eukitzea peioren igual modan jarri bar dituzu, Pentsatu nuen, oza, peioren fotokar bat egin. Peioren esaliarrak egongo diaz, historia egingo dugu. Eta banatzen haitu, zetak lirik entusiasta. Aizu, aian kopiatu behar dugu, Da, oso polita da. Ohitura polita da, gero jendeak ematen dizkizu denetarik, ez? Batzuk pulseratxoak egiten dituzte, beste batzuk diseinu graziosoak egiten dituzte, eta igual pegatinatxo bat da, edo... Baina dena da polita, dena da estetik. Nik marrazkitxo batzuk egingo banitu, bueno... Ez, baina badaude beste batzuk diala beste gabe graziosuak, eta gaizki komila tartean egindakoa, ze gaizki ez dago ezer, da bakarrikan rekordo bat, eta da politia, baukitzen dezu momentu hori de, ni daukatau, eta ni daukatau, eta... Badakizu Taylor Swiftek, bere Minecraft kontzertuetan ere, sortu zen horrelako ohitura bat, eta sortu zen ohitura, pultxeratxoak elkarbanatzeko, ez? Zuke egiten zenuen pultxera, letrak dituzten pultxera horiek, hori erakoak, ezagitzuke, ez ditut nizuki, baina nire ikasleik eta bai izkiaten izan. Eta orduan, idazten duzu hor letrekin, osatzen duzu, imaginatu, bigarren kafea jartzen duzu, eta elkarbanatu egiten duzu jendearekin, hori egintzen oso famatua Taylor Swiften biran, eta zegoen futbol amerikarreko jokalari bat, egin zuena pultxera bat, eta jarri zuena, sareetan, ezin izan diot Taylor Swifti. Osa, pultxera prestatu dut, eta ezin izan diot eman, eta hurrengo asteburuan ezkonduko dira. Bueno, osea, jarri bardet, ezin izan diot pulsera hau eman Namjoon. Eta kaso, mendi gutxira. Baina bai, osea, gero esaten dezuta, zer egin behar dut honekin, ez dakit, baina... Nola ze, altxorrori gorde, Da sopolilla. Eta hoxe, hau da ekarri dizuedana. Taki ze iruditu zaizue? Wow, nik espero nun kulero. Maleta prestatu esaten nun. Ordu erdirako emango dio? Ja, nik baina par batzuk ingo diteu zerbait egongo da. Amatxo meitia. Ez gero espero, ez polita. Bai. Eta ze artista. Hori ni flipatuta garitu. Artisautza merkatu baten jartzaitezke errex asko. Oso. Jo, egia esan eukinunen ideia punto de kurruzen egitean esan nun, ze ondo, aurkitu dut zerbait eskuz nik egin dezakedana, ze jendeak iten ditu kriston marrazkik eta kriston gauza politiak eta nik ez dagatortako talentuik. Eta esan nun, hau badakit egiten, geodamutu nahi, ze denboa behar da. Denboa kostatzen, baina gustatzen zait. Badago, diseinua egiten laguntzen dizun aplikazioaren bat edo zer horrek diseinatzen duzu paperean lehenago?
Hau, Bai. ez, hau, bueno, logoa erresa da, Bai. nahiko simplea da, eta arirangenen logotxoa, bekoa, bilatu nun interneten, jendeak ja zerbait egina zeukalako, eta egia esan, aurkitu nun tamaina handiagoko bertsio bat, eta nik egokitu nun probak eginez, txikigo egin nun, eta niri ondo etortzen zitzaiten tamaina aurkitu nun. Ze ona, bai. Bai. Baina bestelako gauza praktikoak ere eramango dituzu, ez? Kuleroak eramango dituzu. Gauza alik eta gutxien, motxila ere bete egiez juteko, bueltan ekarri barra daukadalako armibomba. Hori da. Fribiak. Hori utxik jungo da orain. Gustuko dut. Etxean dauzkat, hauekin... Eta horiek nu sartzen dituzu, ez dituzu hortan sartzen. Bai, etxean daukat ja prestatuta, karo, hauek ekarri ditut, eredu bezala hemen ikusteko, baina etxean dauzkat ja itxita eta beste nezesertxo batzutan. Hone balio dit gainean ere nezeser zaletasuna lantzeko. Osa, gustatzen daizkit pila bat nezeserrak orduan, tamaina guztietakok, eta da, bale, hemen sartuko ditut fribi hauek. Hemen ondokoan eukiko ditut beste pegatina hauek eskura, klaro, abioien goazenean norbait topatzen baldin badegu, ez hasteko gauza bilatzen. Estrategia osoa prestatuta da. Zoragarria. Oiana, urrengo kontzertura olako, bai. Nora, badaukazu zerbait erosita sarreraren bat kontzerturen baterako? Ez, ja erabaki dut ez dudala erosiko, ez naizela sartuko boragine hortan. Eta gero momentua iristen denean. Bueno, momenturen batean erosi behar dira, Baina gero iristen da. Bihar kontzertua balin badago, gaur sarrerak erosi daitezke. Baina alako FOMOa dago, gero bi egun lehenago beti geratzen direla. Eta pila bat, eta lagunak ezin du, eta besteak, eta azkenan eskaintzen dizkizute. Egia da horrela ezin dela prestatu fribi bat. Ez bauzu erabakitzen aurreko egunera arte. Edo gau pasa egin da, azterketa bezperan bezala. Baina aurreko egunean ez dugu erabakiko lehenago, baina ez urte beteko aurrera penarekin. Ni hor sartu naiz, baina esan dut. Sartu eta atera. Atera dira. FOMOtik atera daiteke. Donostiko jaietako egitarago atera dute, ez da uste dut, kontzertuen saguesena ez, piratena ez. Baina hor sarrerak ez dira erosi behar, ez? Ez, baina esan edut, gauzak egin daitezke. Gauzak egin daitezke. Abuztuaren amabostan etzakit. Ze egin daiteke. Lehen nostalgia ipatu duzu. Ze fribi sortu dezakegu etzakitekin, karo. A ber, niri asko txikitati gustatu izan zait etzakit, baina nuke esango agian estetika zainduena duen euskal taldea izan dela. Baina ze letrak dauzka etzakitek. Etzakit lirik entusiasta. Entzuleo, Gaiora Mujika agurtuko dugu. Iraien arte. Bai. Pentsatzen dut? Txoen, karizke, kainako 26 da. Esan diago entzulei noizten azkeneko eguna? Uztaiak 3. Atorren ostirala. Emozioa jarri izenian, ez da? Ni en plan de, erantzun hori badakit. Joder. Jaipa sortu. Uztaiak 3 agian, entzuleka agian. Baliteke. Bai, Gorka Santestebanek lenguan txatean jarri zuen. Bale. Orduan kontua da gaur dela, Uztaiak 3 dela astebete barru. Eta orduan, aiora ez dela bueltatuko denboraldi honetan. Bueno, eskerrik asko tartea guztiagatik denboraldi hontan zehar super gustoa, egonai super ondo pasa, Koreai buruzko gauza kontatzen, BTS buruz hitz egiten zuekin, eta bueno, entzulek ere zoze ikasi baldin badute, zoze berria deskubritu baldin badute, pozik geatuko naiz, eskerrik asko da. Asko ikasi dugu. Entzuleo Gaiora Mujika agurtuko dugu, datorren denboraldi arte, beraz joan prestatzen, udaran, BTSekin lotutako eduki berriak. Bueno, 3 nezeserrekarriko dituzu urrengoan, ez? Kontzertu guztietan, oze. Ai, aber nola bueltatzen naizen udara ontatikan. Emozioz beteta hori seguru baiet. Entzuleo, guaz aurrera gure urrengo gonbidatua segituan orkestela. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Paco Revueltas, Bilbo, aktore eta zuzendaria. Hainbat lanetan aritu eta kazetaritza ikasi ondoren, arte dramatikoko ikasketak egin zituen. Eta 1988 urtetik aktore lanetan dihardu buru belarri, zinema, telebista nahiz antzerkian.
Zineman, Ander, soinu jolaren semea, edo Talguardian Invisible filmetan ikusi ahal izan dugu. Telebistan berriz, asko dira parte hartutako telesaiak. Cuéntame cómo pasó, Iesaldia, La caza, Qué vida más triste, Vaya semanita. Bai, ez dute zer entzuten, Horrez gain, antzerkian ibilbide luze eta oparoa du. Oholtzak oso ondo ezagutzen ditu, bai aktore gisa eta baita zuzendari gisa ere. Horrela, hainbat konpainiarekin lan egin du. Markeline, Hortzmuga, Arte Drama, Pikor, Arriagako ekoizpen propioak eta beste Bai, ez dute asko. zer entzuten. We tasted the rough, so let's say Duela urte gutxi, Juanjo Otero eta Aritza Rodriguezekin batera, Barsanti konpainia sortu zuen. Euren helburua kaleko ikuskizunetara bueltatzea izan da, formatu honek eskaintzen duen guztia sentitzeko. Horrela, hainbat dira konpainiak sortutako lanak. Kale Gorrian, Legea gu gara, Akabo, LJ75, eta datorren astean estreinatuko duten Kodizia Late Night. Azken lan honetan, historian zehar bidaiatuko duen Late Night bat sortuko dute, eta bako bertan aktore lanetan aritzeaz gain, obraren zuzendariare izan da. Egun gutxi dituzte estreinaldia baino lehen, eta gaur gurean egoteko tarte hartu izana, asko eskertu behar diogu. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Pako Revueltas. Egun honetan ongi etorri, Pako. Ez dakit entzuten gaituen, Pakok? because you want to. Don't you think it's time you learn to let yourself receive? Can make you smile, can make you sing. Just wanna give back a little bit of what you give. I can sing you a song, play you a tune. I know it's just a little thing. Entzuleok saiatuko gara, segituan Pakorekin konexio hau berreskuratzen, Oianaren aurkezpenaren ostean, aipatu diogu, egun honetan ongi etorri Pako, orain uste dut entzuten gaituela. Egun Pako. Bai. Bueno, lehen bi galderak goiurik egingo dizkizu, eta segituan Oianak jarraituko du entrevistaren mamiarekin. Bigarren kafeko bi galdera ofizialak dira, nik biak esango ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bietako bat erantzuteko. Soilik, konformatzen gara bakarrarekin. Lehenengoa da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela, baina ezin duela kontatu guztia, jaio zinenetik orain arteko dena, konta dezake soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, ikusteko islatuta, pelikula batean. Hori da, lehenengo galderetako aukera bat. Eta, bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Laburragoa da, baina agian zaiagoa. Beraz, esan bezala, bi aukera dituzu, edo pelikularena, edo hiletarena erantzun. Adibidez, pelikularena, nik uste dut nire bizitzako parterik divertigarriena sozialki eta gaztea zarenean, uste dut hori ez dakit egokiagoa dela edo mamitsuagoa edo divertigarriagoa izango dela seguramente. Gainera, garai horretan baita ere sozialki zegoen panorama luzez hitz egiteko modukoa zen. Gustatu zaitzen. Oso ondo. Pako, nik pixkat beste galdera mota batzuk egingo dizkizut, eta hasierara joko dugu. Kazetaritza egin zenuela aipatu dut, beste lan askotan ere aritu zinela, eta gero arte dramatikoa ikasi, eta antzerki, zinema eta telebistan, dihar duzu duela urte askotatik. Zer eman zizun arte dramatikoak ikasten hasi zinenean, bertan gelditu, eta karrera edo ibilbidea horretara bideratzeko? Egia esan beti nahi izan nuen arte dramatikoa egin, ez? Kazetaritzako gauza hau izan zen iaia akzidente bat, ez nola bait. Egin nitu 3 urtez nun karrera bukatu, baina lagun asko eta onak egin nitunan eta oso ondo pasatu nun urte horietan. Baina gero berreskuratu nun arte dramatikoko gauza hau. Eta egia esan, niri antzerkia edo arte dramatikoan nola bait bizitza zuzendu zidan, nola bait esateko, ez?
topatu nituen jende ezberdinak, eta niretik, ez dakit, bestera bateko jendea, ezagutu nun, hori ere toleranteagoa egintzean, dudari gabe. Eta, bueno, nik uste dut, garai horretan behintzat, niri uste dut nik nolabait, ez dakit, pertsonalki hasi nintzen, ez? Edo pauso handi bat eman nuen gauza askotan, uste dut. Beraz, lana edo emateaz gainez, profesionalki, pertsona bezala ere asko eman dizula esan genezake. Bai, gehien bat hori, esan dudana, ez? Jendea gehiago toleratzen nuen, eta jende ezberdina, ez? Gainera, beti izan gara, edo garai horretan bintzen baginan, uste dut nahiko sektarioak, edo gaur egun igual ere, bezakit. Baina, eta de repente jende ezberdin asko ezagutu, eta hori toleratu, eta ulertu, eta hori dana, niri burua zabaldu zidan, nolabait, mentalidadia, eta nik uste dute zentzu horretan ondo. Bai. Aipatu dut nik lehen ere, antzerkian guk arte eszenikoen tartea denez, batez ere antzerkiari buruz eta galdetuko dizut, antzerkian aritzen zara bai oholtzan aktore bezala, eta baita zuzendari bezala ere. Aktore bezala aritzen zarenean, nola sortzen dituzu zure pertsonaiak edo nondik hartzen duzu? Nik ez dakit, nik beti hasten naiz nigatik, ez? Nola hitz egiten dut, zein da nire abotsa, zein da nire gorputza, eta zein da nire aurpegia. Ez naiz gauza oso urruneko gauzetara joaten, eta hortik hasten naiz abiatzen, da bueno, lanak gero eta pertsonaiak berak ere, esaten dizu nondik joan, ez? Eta gero badago zuzendari bat, edo nolabaiteko zea bat, eta, bueno, prozesua hori da gutxi gora bera, ez? Eta zuzendari lanetan jartzen zarenean, edo zuzentzeko garai horretan, zer da bilatzen duzuna? Gauza ezberdin asko, lan bakoitzan gauza batzuk eskatze dizute, eta bueno, hori da, depende lanak zer eskatzen dizun. Obrak berak eskatzen dizkizun gauzak entzun behar dituzu, eta ulertu, eta ez, nik inoiz ez dudana egiten da, nire ideiarekin, ez dakit ez, irmoki hor egon, da nire ideia hau da, eta hau aurrera atera nahi dut, baizik eta, bueno, prozesuan bertan zer esaten dit obra berak, eta aktoriak nola jokatzen duten, eta normalean, nire ideien kopuru handiena zakarrontzira doaz. Aipatu dut, Juanjo Otero eta Aritza Rodriguezekin batera Barsanti konpainia sortu zenutela duela urte batzuk, hainbat lan egin dituzue, nola erabaki zenuten konpainia hau sortzea edo ze puntutan hasi zineten? Bueno, a ber, nik Juanjorekin, eskolan bertan egin gendun batera, eta, gero konpainia batzutan ere elkarrekin egon ginean, hasieratik. Gero bera Madrilera juntzan biziten, da niamen geratu nintzen, kontaktuan genden, eta Aritzarekin ere, aspalditik harremana geneukan, pertsonala, eta hola. Eta, urte batzuk pasata gero, de repente, juntau ginean berriro, eta kaleko zeo zer egin aldo, edo zer. Eta beraik planteatu zidaten niri, ideia, ez? Desauzio baten inguruko zea bat, espetakulo bat, kalekua, eta zuzendu, eta ez dakize, eta gu aktore bezala, eta hola zinean, eta nola baite nik ere, eta beraik ere, baina Aritza gutxiago, baina urte mordua geraman kaleko antzerkia egin gabe, ez? Eta beti gustatu izan zaigu. Eta orduan izan zen, behitu, rekuperatuko dugu, ez dakit, formatua, gustatzen zaigun formatua, eta, hasiko gara berriz ere, zer egiten eta hola. Eta hola, hasi ginen. Zer du erakargarria, esaten duzun bezala formatu honek, kale antzerkiak, zesango zenuke? Niretzako, kalia gogorra da gauzongatik, baina baita ere niri, eta hau gehien gustatzen zaidana oso popularra da, demokratizatu egiten duzu artea, bainik da jendea
topau aldu edo joan alda ikusten, ez? Eta ez batzaio gustatzen baita ere, bere txera jun leike, ez dakit. Oso demokratikoagoa da, naiz eta hori ere gogorra izan. Baina iruditzen zaigu, adibidez gure apostua beti da hori, ez? Nola baiteko gai sozialak, politikoak jorratu guri interesentzen zaizkigun gaiak, eta uste dugunak segatik eskalian ibili behar dianak. Ze ez gaude batere ados, nolabait azken aldian eratzen ari dan ideia horrekin, ez? Ideia bat dago adibidez, kalean egiten dana dena dela umeentzako, kalea egiten dana dena dela testurik gabe, kalean egiten dana dela da entretenimendu hutsa, eta guk horretan ez gaude, bat ere. Gu gaude beste parametro batzutan, gu egiten ditugun lanak uste dugu helduentzako izan behar direla, umeak ikusi dituztela, baina gaiak eta gauza importantea dira guretzako. Humorearekin tratatze dugu, nahi dugun bezala tratatze dugu, baina uste dugu garrantzi hori eman bertzaiola kaleari, eta ez utzi entretenimendu hutxarako. Badago jende asko entretenimendu egiten dula, hori ere egon behar dela, baina guk ez gaude horretan. Bai, oso interesgarria zure erantzuna, bai. Esan duzu, aipatu duzu ez, desauzioa aipatu duzu, suizidioaren gaia ere landu duzue, hori, aipatzen ari zinen gai sozialak eta gaiak direla oso garrantzitsuak zuentzat, uste dut elkarrizketan esaten ari zinen moduagatik, aurreko garaietan eta sozialki beste mugimendu batzu zeuden, eta oso ez garrantzitsua da ez da, gaia, nola aukeratzen dituzue, pixka bat jartzen duzue mai gainean, hiruen artean, eta hola hasten zarete abiatzen, edo nola sortzen dituzu zuen lanak? Bai, normalean, aktualitatean da osan gauzak asko dira, eta aukeratzeko ditugu beti ez. Eta azten gara hitz egiten gure artean, eta juten gara pixkanaka, nolabait gaia jorratzen da, erabakitzen da. Askotan hasten gara detaile batekin, eta bukatzen dugu beste leku baten, adibidez, azken honetan kodizia late night zera honekin, gure hasierako ideia, izan zen, osasun publikoa eta pribatuaren arteko liskar horrekin lan egitea, eta adibide bezala, eta gure lehenengo materiala izan zen, Luigi Mangioniren kasua, ez? Nola ez dakite gogoratze duzuen. Baina, Luigi Mangioni, Brian Johnson akatu zuen 3 tiroz Manhattanen, Brian Johnson zen United Healthcare-ko zuzendari nagusia, eta akatu zuen 3 tiroz, da bala bakoitzan jartzen zuen, seguro pribatuak jartzen duten mantra hori, ez? Delay, ez dakite, 3 hitz, ez? Eta horrekin hasi ginen, baina, azkenean espetakulan ez da agertzen bat ere Luigi Mangioniren kasua, baina dramaturgian badago nola baiteko rollo bat horren inguruan, ez? Aipatu duzu kodizia late night, eta late night estiloan edo gauzatu duzu, kasu honetan, telebistako formatu horretan edo? Nola baita, bi kapa daude, bi geruza espektakuluan, eta bat da late night bat, aurkezle batekin, gonbidatukin, eta ez da gize, eta beste kapa bat da, bi pertsonien arteko historio bat, nahiko dramatikoa edo tragikoa, da tragedia grego bat, gaur eguneko tragedia grego bat, esan nahi du tragedia gregoa, estruktura dramatikoaren inguruan hitz egiten dut, eta tragedia bat delako. Eta bi pertsonaia horiek ere, sartzen dira nolabait late night horren munduan, ez? Baina bi kapa horiek daude, ez? Kasu honetan zu, aktore eta zuzendari arituko zara. Nik beti hori nere buruari galdetzen diot, ez? Hori erraz egiten duzue, aktore eta zuzendari lana kanpo begirada hori, nola egiten duzu adibidez? Ez, niri asko kostatu izan zait, azkeneko bi kulotan, holan ibiltzea, eta egia esan ez dut, uste dut ez dudala gehiago horik egingo. Edo bintzat denbora, uste dut denbora luzez ibiliko naiz egin gabe berriro.
Hori Bai, ni beti pentsatzen dut. Igual, egin berriro, baina zer, barkatu? Bai, ni beti pentsatzen dudala hori ez dela erraza izan behar, ez? Azkenean zu ere barruan egonda nola ikusten duzu eta bai, gauza asko egin behar direla hor. Bai, eta azken finean, azkenengo espektakulo honetan izan dugu Enriqueta Begaren kanpo begira da, eta hori lagundu izan zaigu asko, zaila da, azkenean kanpoan barrun eta gainera guk egiten ditugun espektakuloen prozesuak nahiko kolektiboak dira, eta orduan hori ere beste jokatu in behar da, ez dakit, zerarekin, pazientzia askorekin, hitz egin asko, bla, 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 zure ideiak baztertu, beste ideiak ere baztertu eta nolabait ulertu desatela, eta bar. Esan duzu ez, umorea ere oso garrantzitsua dela zuen lanetan, gai sozialak, baina umoretik beti horregon behar dela umorea. Bai, a ber, guretzako umorea oso serioa da, baina umorea oso garrantzitsua da gure bizitzeko moduan. Ere, esan dut, hor egon behar da, eta hor dago beti gure lanetan, ez? Nez eta gai serioak ikutu, umorea beti dago hor zeran, ez? Kalean zerkia da, eta emanaldiak, datorren astean bertan estreinaldia, neri bidali zidaten zerrendan, 4an jartzen du Zarautz, baina aurretik 3an ere ostiralean Zigoitian izango zarete, ez? Okerrez banago. Ba, Zigoitian, estreinaldi bat daukagu aurreko egunean, eta estreinaldi ofiziala Zarautzen izango da bai. Eta nola gaude astebete falta den honetan? Dena prest dago, oraindik azkenen txeiguekin... Bueno, ja nahiko ondo daukagu, egin ditugu pase pribatu batzuk, egin gendun beste aurrestrenaldi bat edo, beste bolo bat publikoarekin baita ere ikusteko, aldaketa txiki batzuk egin ditugu, eta, zentzu horretan nahiko ondo goaz, nahiko, espetakuloa onaino iritsi da, hau daukagu eskuartean, eta hori jongo gara egitera, ez? Ba, eta pixka bat azten ere jungo da publikoarekin batera egiten duzuenean, ez? Eta kalean bertan sentitzen duzuen horrekin, imaginatzen dut. Bai, dudari gabe, beti estrenatzea duzunean ikuskizun bat, beti azten da asko aurreneko 10-15 manaldietan asko azten da, ez? Eta, azken honetan igual gehiago, nolabait gauekoa izan da, interpretazioak ere aldatzen dira pixka bat eta publikoa oso gertu daukagu, interpretazioak bestera batekoak dira edo gure aurreko ikuskizunekin konparauta, ez? Aha, horrek ematen diola berezitasun bat, ez? Edo pizten duzu hor, ze, joan gaitezen ikustera. Bai, nik uste dut, etorten zarien danok ikusten, da zer iruditzen zaizuen. Espetakuloa nik uste dut polita dela, badauka hor espazio eszeniko bitxi bat, armaia bi jartze ditugu aurrez aurre, eta gu erdian egiten dugu lan, pasarela baten moduan. Aha, eta publikoa orduan inguruan. Bai, publikoa dago bi aldetan. Bi aldetan. Bai, bi aldetan, bi bandatan, bat eta guk erdian egiten dugu lan. Eta, gau izan da, hori iluminazioa, eta hori beste xarma bat ematen dio, eta gero publikoare oso hurbil dago, armaiak hurbil jatze ditugu, eta orduan aktoreak ere oso hurbil ikusten dituzu, eta interpretazioak motelagoa dira, bestera batekoak. Begira, esan dugu Zigoitia eta Zarautz 4an, uztailaren 4an, eta hortik aurrera udan oraingoz badituzue, uztailaren 10an Errenterin, 11an Bergaran, 13an Arrasaten, 18an Sopelan, 22an Amorebietan eta 24an Arrigorriagan, eta ondoren ja buztuan oraingoz nik data hauetan ez dut, eta irailaren 5ean Durangon, eta 17an Galdakaon. Badaude emanaldiak, Uda betean, oraingoz? Bai, arrankatzeko ondo. Gero, datorren urtean zelan planteatzen den urtia, eta lana ateatzen dugun aurrera. Ze normalean kalean zerkia izan da, udazkenetan egualdera zer izaten duzue gutxiago? Badaukagu normalean azaror arte izan leike lana.
Gero, benetan markatzen duna da espektakuloa zelan juten dan, udaletxeak ze nahi duten erosi eta bar, ez? Egia esan, gure ikuskizunak ez dira, edo behintzat, erosten dituzten entzako ez dira errasak, zentzu baten. Gu ez gara merkeenak, ez gara molestatu aldugu, eta gauza horiek batzutan bildur pixka bat ematen dituzte, ez? Eta, jende askok programatzen duen eran, bada, lehenengo merkeenak, gero inori molestatu ez dituztenak eta hola, ez? Bueno, baina antzerkiak ere izan behar du horretarako tresna, ez? Pixka bat hor zehose piztekua. Bai, nik, norbaiti molestatzen bazaio, niri ez dita sola bat ere. Niri gauza asko molestatzen diate eta zer egingo dut. Gonbida ditzagun programatzaile horiek ere, olako lanak bere herrietara eta ekartzera, eta publikoa ere bai. Nola gonbidatuko duzu jendea, Pako? Lan berezi bat ikusi nahi baduzue, eta azken urteetan gainera ja estintzioan dagoen formatu bat da, kale antzerki ja gauez, formatu hau estintzioan dago, beraz da, ez dakit, elefante bat ikusteko modu, ez dakit ikustia bezala, edo lako animali bat, ez, etor zaitezte eta ganera ikusiko zue, 50 minututan esari espertuko, beraz, eta galderaren bat eramaten bazue etxera gero itxe egiteko, ez, hori ondo dago. Hori oso ondo dago, ez da, hausnarketa edo azitxo bat hor ikuslegoaren burutxoan sartzea. Eskerrik asko, Pako, eta eskuartean, hau orain buru belarri honekin, baina badituzu proiektu gehiago hemendik aurrera begira edo orain honetan oso zentratuta? Honetan zentrabin gara, baina beste gauza batzuk hor baditu eskuartean, Juanjo baditu beste gauza batzuk ere, Aritxabe badauka beste konpainia bat, nik ere, telebistan egingo ditu gauza batzuk, eta, baina pentsatzen pixkat, proiektu bat bukatzen zunean, badago nola baiteko hausnarketa existentzial bat, beti, edo niri gertatzen zait, beti nola baiteko depresio txiki badakazu, hausnartuen bedozu zure bizitza berriro eta esan, zen abile egiten, banketxe batera jungo naiz lan egiteren, edo lapurtxera edo zer egingo dut. Gozatu, behintzat, ez, datorren astekoarekin, oso ondo jundariak, akapila, estreinaldiari begira, eta gero torriko dira hausnarketa horiek eta. Hori beti dago hor, mai gainean. Mila esker, Pako, guretzako tarte hartzeagatik, eskuminak, Juanjo eta Aritzari, Aritza hemen izan genuen, duela urtebete pasatxo esango nuke, baina Juanjo oraindik ez dugu izan, beraz, aurrera goea luzatuko diogu berari ere gonbidapena. Oso ondo. Eskerrik asko. Bai. Eskerrik asko bueltaz gurekin azken minutu hauetan, eta eguerdiko 12etarako 3 minutu pasatxo ditugula hoiana, arte zenikoen agendari bisi badare heldu beharko diogu, nabari da, udara oso gainean, eta programazioa ere beste giro batzutan, baina tira gaur badugu zer ikusia. Bai, Antxona Badia, Dublinetik Hendaiara lana, Lekeitioko ikusgarri aretoan eskiniko da 8etan, eta bertan musika eta antzerkia uztartzen dira. Biharko beste proposamen bat, Concierto para un cuerpo, Arrobia estenan Bilbon 7etan eskeniko dena, eta kasu honetan dantza eta barrokoko biolina uztartzen dira. Pixkanaka ez, ikusten dira formatu ezberdinak, antzerkia beste zerbaitekin astuta, musika beste batekin, gero eta horrelako lan gehiago eskaintzen dira. Eta iganderako proposamen pare bat, zerbait sartu zait begian berriatuan, guretik sortutako ekimenetik sortutako lana, eta 3 emanaldi jaialdi baten baitan egiten ari dira Atxondon, 12:30 ospatuko da lehenengo hau, igandean, Kale Gorrian, justu Pako rebueltas bertan egongo dena, eta beste biak berriz uztailaren 15 eta irailaren 4 izango dira, Mute, eta Azkena eta Bagoaz. Eta horrez gain Bilbon, dantza garaikideko jaialdi bat ospatzen ari da, lekuz leku jaialdia, 23an hasi zen, eta larunbatera arte iraungo du, 27 arte, eta
bertan, dantza pieza motzak eskainiko dira Bilboko gune ezberdinetan. Badaude horrelako dantza jaialdia gero eta gehiago gure hiri eta herrietan. Nik adibidez aspaldi ezagutzen dituen horrelako asko Andaluzia aldean, egiten zen Sevillan dantza, Malagan dantza, Kadizen dantza, horrelako asko. Seguraski eguraldiak baimentzen zuen, horrelako gauzak egin alizatea kalean, baina gero eta gehiago dira hemen egiten direnak, dantza hirian ere badaukagu, eta lekuz leku jaialdiak Bilbon hori eskaintzen du, dantza pieza motzak, leku ezberdinetakoak, hemengo konpainiak ere badaude, txoko berezitan, eta berriz ere demokratizatu ere egiten da pixkatez, Pakok esaten zuen bezala antzerkia kalera, kasunetan dantza kalera, eskuragarri denontzat, eta, gure hiri eta herriko espazioak hartuta. Eta hoxe, oraingoz, aurrentzako ikuskizun mordoa dago, hori bai, baina normalean esaten ez digutugunez, horregatik agenda motzagoa. Oporrak iritsi dira, eskola nola da, mantala etxera, nola egiten dugu, ostiraketan? Mantalak etxera, udara guztirako. Udara guztirako, eta nabari da hori. Oian Amaritorenak enbe oraindik datorren ostiralean itzordu izango dugu. Egongo, bai. Uztailaren 3koarekin itxiko dugu denboraldia entzuleok, beraz Oiana datorren ostiralera arte, Goiurizu datorren astelenera arte. Bai. Eta entzuleok gu bagoaz, hormetan idazten kantuaren azken minututxoarekin informazioaren txanda orain naiz irratian, eta gu astelenean bueltan zaindu asko, eta kontuz beroarekin. Nagoela itxoiteko prest, nagoela itxoiteko prest, nagoela itxoiteko prest. Azkeneko ikusi zintu dala, kantu batean, azkeneko zentzun zaitu dala, kantu hau. Entzuleok, benetan kantua bukatzen entzutea nahi genuela, baina zerbait gertatu zaigu hemen. Bengoren bai, hormetan idazten agur datorren astelenera arte. Beste baten, hormetan idazten. Keep calm and bigarren kafea.